Hementxe nago, eta gaur erakutsiko dizuet nola funtzionatzen duen pantaila interaktibo bat, ordenagailuarekin lotuta. Bereziki, jakin behar dugu nola funtzionatzen duen, ikasleak etxean baldin eta baditugu, ahalik eta hoberen komunikatzeko edo irakusteko klasean egiten duguna. Bi tresna hauekin, ordenagailuarekin zein pantaila interaktiboarekin edo arbeltxuriekin, saihestu ditzakegu betiko arbelak. Goazen ikustera nola egiten den lotura hori eta nola funtzionatzen duen. Lehendabiziko gauza guztiok dagoeneko instalatuta duzuen ordenagailuetan Instaxare BenQ programatxoa, eta programa honek lotuko du ordenagailua pantaila interaktiboarekin. Klikatzen dut eta irekitzen da. Hemen agertzen da zerrenda bat. Hementxe oraintxe bertan nago Infor laugelan, hemen ematen baldin badut automatikoki konektatuko da ordenagailua pantailarekin. Goazen ikustera. Bale, hementxe ditugu bi aukera. Start casting, eta horrela zenik hasiko naiz ja nire pantaila, nire ordenagailuan ikusten edo egiten ari naizen guztia automatikoki ikusiko da telebistan, pantaila interaktiboan, edo screen mirror, justo kontrakoa. Pantaila interaktiboan egiten naizena guztia, automatikoki pasatuko da nire ordenagailuaren pantailara, eta demagun, baditugola ikasleak miten konektatu da, miten bidez konektatuta, orduan nik zerbait idazten baldin badut pantaila interaktiboan, nire ikasleak miten bidez ikusi dezakete, hau da, betiko arbela izango balitz bezala. Baina poliki. Lehendabiziko urratsa, Start Casting. Klikatzen baldin badut, ja, hortze ikusten duzuen nire pantaila. Baina, aurrera jarraitu baino lehen, imaginazazue edozein arrazoirengatik ez dela ikusten zerrenda honetan nire pantaila. Zer egin dezaket orduan? Horrelako egoera batean egin behar dudan izan behar da, irekiko dut hau, aplikazioak, berriratzera joko dut. Hemen, ikono arraro hauek, bat biru hauek, eta aplikazio guzti hauen artean bilatu behar dut Share Server. Aplikazio honetan agertzen da nola duen izena pantaila interaktibo honek, baina bereziki zein den pantaila honen helbidea. 10.192.62.9. 2.800 hori astu, baina garrantzitsuenak dira zenbaki horiek. Zer egin behar dugu zenbaki horiekin? Etortzen naiz ona, ordenagailura, eta hementxe bertan idatzi behar dut hori. 1.192.62.9. Eta sartzen naiz modu honetan ere bai. Bale. Horrentxe bertan, nik nire ordenagailuan egingo dudan guztia, ikusiko da aldi berean pantailan. Hementxe daukat nire kalendar, Meet bat ireki nahi baldin badut, banoa edozein saiora, irekitzen dut Meet, eta kostatzen zaio pixka bat, badakizuen nolakoa den gure konexioa, eta no. Jazta, sartu naiz. Momentuz, kamera deskonektatuta daukat, gauza pare bat kontuan hartzeko. Banoa konfiguraziora, ezarpenetara, bale. Mikrofono oraintxe bertan blokeatuta dago zeren grabatzen ari naiz, baina ez dago arazorik. Eta hemen, altabozetan, gauza bera, blokeatuta dago grabatzen ari naizenako. Oraintxe bertan askatu ditut, eta bilatu behar dut mikrofono Realtek High Definition Audio, eta altabozak dauden bezalaxe. Orduan, nik orain egingo dut froga, eta hemendik aurrera miteko konexioak entzungo dira telebistatik, pantailatik. Ikusten duzu, sonatzen ari dela pantaila. Bale, eta gure ikasleak hemen ikusten duzuen bezalaxe mikrofonoa funtzionatzen du.
Orduan, zer lortzen dugu honekin? Bi gauza. Bata, nik hitz egin dezaken normal, etxean daudenekin, horrelaxe, orain arte egin dugun bezalaxe, baina bigarrena eta garrantzitsuena, ikasleak etxean daudenak edozein galdera egin behar baldin badute edo hori, orduan entzungo dugu pantailatik. Orduan ozenki entzungo da, potente entzungo da, eta edozein momentutan atenditu ditzazkegu ikasle horiek. Hemen utziko dut momentuz pausatua miteko saioa, banoa berriro nire pantaila honetara. Bueno, eta orain aplikazio honen bigarren sorpresa. Nik pantaila honetatik kontrolatu dezaket nire ordenagailua. Adibidez, ematen baldin badut Spotifyri, irekitzen da Spotify. Ematen baldin badut musika entzuten da musika pantailaren bidez. Eta noski, aldi berean, etxean ere bai, entzungo dute Meet aplikazioaren bitartez. Bueno, pues hauxe da, zatitxo bat. Orain erakutsi nahi dizuet beste tresna potente baten erabilera, bereziki zientzietako entzazareten entzat. OpenBOAR. Klikatzen baldin badut OpenBOARren, eta barkatuko ez baino kostatuko zaio pixka bat irekitzea. Bale, zer daukat hemen? Hementxe daukat arbel txuri bat. Orduan, nik hementxe daukat aukeratuta botoia hau arkatzarena, eta ni hasi naiteke zerbait idazten. Adibidez, isa, ge, i, berdin, 23. Eta bestaldetik, isa, bider, ezabatuko dut, aukeratzen dut borragoma, ezabatzen dut, isa, bider, punto bat, bider, iberkatu, y-ko bider, txotxiki bat, onartzen duen, bider, hori, ateratzen da, berreon, da hogeita mairu. Ze gehiago egin dezaketen hemen, aldatu itzaket koloreak. Orain hasten baldin banaiz, idazten beste kolore batekin. Vale. Estilus. Hau dira, tresnago kontrolatzen duena. Aukeratu dezaket marraren loditasuna. Ezabatzailearen tresna. Vale. Imaginazioa, bukatzen dudala, arbel honekin. Hasiko naiz margotzen, bukatzen dudala arbel honekin, eta behar dudala beste horri bat. Ematen diot gehiari, eta irekitzen da bigarren pantaila. Bestea galdu da, ez, ematen baldin badiogu prebiosi, hor agertzen da. Zer daukagu hemen beste modu batez ikusteko, eta zuzenean joateko nik grabatu ditudan horri guzti horietara. Zer daukat hemendik, nik esabatu dezaket hemendik zuzenean horri oso bat. Aldatu ditzazkegu, hori fondoak, izan ditzazkegu txuriak, edo kuadrikulatuak, eta fondo beltza, edo, baitugu fondo ezberdinak hemen, segun eta zer aukeratu nahi dugun, eta Greta da Regiaren marraren lodiera, momentuz hori, jakin ezazuela, hor dagoela tresna hori, horren ezabatzen nahi dut, eta edozein momentutan pasa daiteke nik, adibidez, nire pantailara, ematen dio show desktop, eta bueltatzen ez pantailara. Hemen behan gelditu da tresna, hemen agertzen dira baita ere erabiliko ditudan tresnak margotzeko, zen edozein tokitan margotu dezaket, hementxe pantailaren gainean, zen hau guztia jarraitzen da grabatzen, eta da pizka bat jolastiko. Baina bereziki, zuek erabili dezakezue
tresna hau, bereziki matematikakoak eta hori guztiak. Bale, bukatzeko, komentatu nahi nizuna, bueltatzen nuen pantalla honetara, hemen documents, nik gorde dezaket dokumento hemen aldatzen diot izena, horretarako eragin dezaket teklatu hau, onartzen baldin badu, edo zuzenean ja pantalla, ordenagailuaren pantailatik, nik aldatu dezaket izena eta guztiz. Nire eta gordetzen dut. Eta hemen izenaz aldatzeaz gain, bale, hemen goian ditut beste aplikazio, nuevo documento, karpeta berria, importatu eta garrantzitsuena agian, exportatu. Nik hemen ematen baldin badut, erabaki dezaket nola exportatu dezakedan dokumentu hau. PDF bezala, adibidez, exportatzen baldin badut PDF moduan, itxi hori, eta egongo da, nire dokumentuetan, jarri dezaket hemen nahi dudan izena, nirea, eta gordeta dago ja nire dokumentuetan. Joaten baldin banaiz nire dokumentuetara, hementxe dago nirea, eta ni dokumentu hau gero partekatu dezaket nire ikasle guztiekin. Hau da, bidali dezaket, emailez, edo nahi dudan tresnarekin. Eta hementxe duzu azkenik, hori, egin dudana. Azkenean da PDF bat, eta dokumentua bidali aldiogu ikasleei bihar dugun momentutan, eta, izan daiteke beste modu bat, beraiek izateko klasen egin dugun guztia. Eta ikusten duzuenez, tresna honek ez dauka gauza handirik ikasteko. Nik erabili dut OpenBoa izeneko aplikazio hau, baina, zuek erabilitzazkezue nahi duzuna, edo Jamboard, edo Whiteboard, edo horrelakoaren bat. Funtzionatuko dute berdintxu. Gero arte.